Errezkate kasuetan nola jokatu, nola egin zutea kontrolatzeko edota gertakari naturalen aurrean. Hauek dira zuhiltzaileek bere egunerokoan egin behar duten adibideak. Gertaerako 21 liburuetan bildu dira eta horrela zuhiltzaileen liburu berria sortu da. Lana Arkaute Akademian eginda honetan 52 autorek parte hartu dute, haue guztiak zuhiltzaile profesionalak izanez. Lan honi esker, Arkaute Akademiak larrialdi eta babes zibil arloetan formazioarako lanetan beste aurrera pausu bat ematen du.